Goierriko bihotzera etorri gara, Gabirira, leku guztietatik ikusten den herria. Ez dio esaldiak alferrik, Gabiri toki guztietatik agiri. Iñaki Muruarekin jarri dugu hitzordua, bertsolaria ez ezik bertsoaren munduko eragile handia izan da Iñaki. Gertutik jarraitu du txapelketa aurten ere, eta abenduaren 18an Nafarroa Arenako Oltzan izango da. Irabazleari txapela jazteko ardura izango baitu. Iñaki, 2022ko txapelketa nagusiko txapeldunari jantziko diozu txapela. Zer da hori zuretzako? Hasteko harridura puntu bat badauka, nik eindeana eindet gustora. Gustoko lekun aldaparik ez, dio esaerak, eta ni ere gustora egin naiz elkarten ez. Eta gero hortik gainea, jende asko poztu da, edo hola adierazi dit, eta haiedanan pozan ordezkari izatean txapela jartzeko garaien edarra da. Eta olako proposamen bat, momentuan nola jasotzen da, nork esan zizun, zer sentitu zen? Zuzendaritzan erabakita zegoen, eta aspalditxo esan zidaten ja, izkutun gorde eta edukitzea izan da igual zailena, baina sentitu hoxe esan dizudana. Momentuan ez nuen hainbesteko zerik sentitu ez, einkizun bat gehiago elkartearen izenean, bersogintzan hainbeste eman didan alor bat izanik, ondo, gustora. Gogoratu ezagun, egon zinen, aipatuzu 2005an sartu zinela, eta geroztik 2018 arte lehendakaritzan ibili zara. Bai, hortan egon naiz, baino egia esan elkartean, beti esan dut nik lehendakaria aurkitzea erresago dela langile xenpelarren edo ez dakit eragile edo beste gainerako teknikari edo danadalakoak aurkitzea baino, ez da. Elkartean ordezkari izatea lujoa da. Mundako leku guztietan hasten zaituzte ondo, asko eman dik nahi elkarteak eta bersolaritzak. Nik uste nik berari sekula emango ez dio dan aina jasotan ahola. Eta urte guzti hauetan, ze sentsazio honekin gelditzen zera, atera begira, zer ateratzen dizu Irribarra? Iruditzen zait, elkarteak, Irribarra ateratzeko motiboa da elkarteak sortu duen aina jende, pertsona interesgarri, sortzaile, jendaurrean gauzak adierazten, pentsatzen, ahozabali jendea uzteko gaitasuna duena, gizarteratu deula ez, eta euskeraz. Iñaki, zuretzako txapelketa nagusia zer da? Nola definituko zenuke? Iruditzen zait, hutsera salto egitea. Ez da erresa, ni jendaurrean irentzi egiten hau presioak eta enaiz txapelketatan izugarri emaitza onak lortze, finalea jutea asko da ez da, baina gaur ikusten ditudan bertsolarik eta finaleako kandidato direnak eta jungo ez direnak, inbidiz ikusten ditute harra da. Eta zer ematen dio zure ustez txapelketak bertsoari? Nei iruditzen zait elkartegintza areagotu egiten duela, berso mundua bera, bersogintza bera, doinugintza bera, jendeak ahalegin berezi bat egiten du. Egunerokoak ez dakarren zerbait berria, berrikuntza, eta publikoa ere horren bila dijoa, halako jende multzoak biltzea, eta Nafarroarenan bilduko garen bezala, zoragarria da, ematen dio halako astindu bat. Eta aurtengo txapelketan, kanporak eta guztietan ikusi zaitugu? Ze maila dagoen, ikeragarria da, oso maila ona, jende berria, finalean ere jende berria izango da, opadiet dakitena eta dezaketena egitea guztiei, berriei eta veteranoi. Veterano izateak beti koska bat gorago edo eskarmentua edo baino egin behar da. Eta finala nola aurre ikusten duzu, zerbait aurre ikusi badaiteke nola dator? Ikeragarria izango da. Bat, 3 emakumezko eta 5 gizonezko. 2 napar bat izango da aspaldiko partez finalean.
ziur hori ere, eta 8 bertsolari bikain izango dira. Edarki kantatzen dutenak, horre egoteko meritu izugarria egin dutenak, eta hori veteranoak eta gure garaikoak oraindik ere plazan dabiltzanean, ezta. Hori da elkarteak eta bertsolaritzak eta bertsogintzak gizarte honi eskain diezaioketen altxor preziatuena nik uste. Iñaki, hizketan aritu gara, Iñaki eta bertsoa eta Iñaki, imaginatzen duzu zure bizitza bertsoa gabe? Ez, umetatik, gure aiti izan zen bertsolari, hemen herri mailako bertsolari, zalea, ni goratzen naiz, ez dakit 10-12 urte o gutxi gonezkela, han baserrin nola bildu zien auzoko 4 edo 5 gizon txapelketa bateko saioa entzutea irratiaren bueltan. Ez, bertsorik gabe ez dut imaginatzen ze, gero gainea tratoreen eta hola lurra lantzen da initzela, tratoreen motorran hotzakin beste inoken indun entzuten, eta ni bertsotan haitzen nintzen edo auskalo zertzan, baina bueno. Eta bertsoa zurekin egon den heinean, zure bizitza osoan, zer eman dizu? Geografi ezagutza hobea, Euskal Herria hobeto ezagutzeko aukera, neu ezagutzeko aukera ere bai, nitik arrazoitzeko eta izaera bea eman dit, iruditzen zait askotan ahaztu egiten dugu bertsolariok bertsogintzan ari garenean, beti ari gara jarritako gaien ingurun edo librean, baino gogoetan eta pentsatzen. Eta pentsatze horrek eta arrazoitze horrek ez dio uzten ez da ohera joandakoan ere. Amesetan ere holaxe haitzen ez. Baino entzuten ere ikasten duzu. Ze plaza jundakon eta herri batea jundakon hango berri ez dakizu. Eta antolatzaileekin edo zaudenakin entzun egin behar duzu. Zuk gaur egun zer eman daukazu bertsoarekin jarraitzen duzu nahiz eta plazetan ez egin, lagun artean egiten, zure kabuz? Bai, nire kabuz gehiago ez, nik nire bat egin dut eta ez dakit, mai baten babesen eta atzen jarri eta hemen herrin eta Santageda esken edo Gaonetan edo oso gustora ibiltzen naiz etxe eta nik olako espazioetan, lehen esan bezala kantatzeko aukera daukadanetan, aprobetxatuko dut. Aldala, burua beti aidalako zerbait pentsatzen eta errimatuta pentsatzen.